Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Asteartea da bai, baina atzo ahaztu egin zitzaigun aipatzea. Aste hau diruaren mundu aste omen da. Diruaren kudeaketa onaz eta iruzurren mehatxuez ohartarazteko sortu omen zutena. Aurtengoa 13. edizia da eta hauxe da aukeratu duten leloa. Think before you follow, wise money tomorrow. Euskaraz, pentsatu jarraitu aurretik bihar dirua gogotik, horrelako zerbait. Influencerrak, adimen artifiziala eta oroar eremu digitaletako iruzurretan jarri nahi izan dute fokua aurten. Antolatzaileen arabera, testuinguru horretan funtsezkoa da gazteek dirua kudeatzeko trebetasun sendoak garatzea eta informazio iturriekiko begirada kritikoa garatzea. Agian aste honen helburuaren aurkadoa, baina amestu ezagun diruarekin ordaindu ezin daitezken gauzekin. Still craving your kiss. I'm longing to linger till dawn, dear. Just saying this. Sweet dreams till sunbeams find you. Sweet dreams that leave all worries behind you. But in your Adibidez, hau, entzuten ari garen hau, diruarekin ere ezingo nuke ordaindu talde honen kontzertu baterako sarrera. Taldea jada ez baita existitzen. Entzuten ari garena, The Mamas and the Papas taldea da. Eta zinezkoa da beraien kontzertuara joatea besteak beste gaurko egunez hiltzelako John Phillips, Papa John, estatubatuar musikari, gitarra jotzaile eta abeslaria, The Mamas and the Papas taldeko kidea. The Mamas and the Papas Amerikako estatu batuetako folk rock talde ospetsua izan zen, 1965etik 68 aritu zena. Taldea indar erabakigarria izan zen 60ko hamarkadako kontrakulturaren eszenan. New Yorken sortua, John Phillips, Cass Elliot, Michelle Phillips eta Denny Doherty kanadarrek osatzen zuten taldea. Beraiek moldatu zuten folka 60ko hamarkadako beat estilo berrira. Diruarekin ordaindu ezin daiteken beste gauza bat, Chuck Berry musikaria zuzeneko kontzertu bat ematen ikustea. Izan ere estatuatuar musikagile, gitarrista eta abeslaria, rock and rollaren historiako garrantzitsuenetakoa, gaurko egun eziltzen. Charles Edward Anderson Berry, 1926ko urriaren 18an jaio zen San Luisen, ama irakaslea zuen, eta aita berriz kontratista eta Eliza Baptistako kidea. Bluesa jotzen aritu zen gaztetatik eta 1953 urtearen hasieran, bere maisu bati esker, Sir John's Trio taldean sartu eta diru apur bat irabazten hasi zen. Geroago, Chuck Berry Combo izena hartu zuen taldeak. 1955ean bere ibilbideak nabarmen egin zuen gora. Maiatzean Chicagora joan zen eta Muddy Waters ezagutu zuen. Honek Chess Records diskotxearekin harremanetan jartzea ahalkutu zion eta kantak argitaratzen hasi zen. Sekulako arrakasta izan zuen. 70ko hamarkadaren bukaera aldera bere ibilbidearen gorenean estatu batuetan zein Europan jotzen jarraitu zuen, baina eginbide horiek gorabera hilabetero asteazken batean San Luisko Blueberry Hill tabernan jotzeko erabakia bete zuen. But when Pierre found work, the little money coming worked out well. C'est la vie, said the old folks. Culture show you never can tell. They had a high-five. Diruarekin ordaindu ezin diren gauzetara itzulita, itzindaria izatea ezin da diruz ordaindu adibidez. Ni ezin naiz, handeetako mendikatea hegazkin bat pilotatzen zeharkatu duen lehen emakumea izan. Hori Adrien Bolan frantziar hegazkinlariak egin baitzuen 1921 Urte hartako urtarrilean Buenos Airesera iritsi zen Duperrier mekanikariarekin. Handeak zeharkatzeko asmoz. Hegaldia Mendoza hiritik abiatu zuen eta 3 ordu eta 15 minutuko hegaldia egin ondoren, Txileko Santiagora iritsi zen.
Txileko agintariak karrera bikaina egin zioten, baina enbaxadore frantsesik etzen egon balentria gezurra izango zela uste baitzuten. Horrez gain, emakumezkoen itzuli errekorra ezarri zuen 1924an, 212 itzuli eman baitzituen 72 minutuan. Baina aitortu zuen, ez zuela aintzat hartzen marka hori, bere helburua 1111 itzuli egitea baitzen. Gaurko egunez hiltzen bolan 1975an. Kanta hori itxasotik ikus mugatara. Tira, baina egia esan gaur egun diruaren truke gauza asko eros daitezke. Badakizue, dirudunen azken apeta zein den, ezta? Espaziora joatea. Hor dabil Elon Musk bere SpaceX enpresarekin, Jeff Bezosek ere egin zuen bidaia espaziora. Begira, gaurko egunez, 1975an Alexei Leonov astronauta sovietarra ibilaldi espaziala egin zuen lehen pertsona bilakatu zen. Espaziontzi kanpoan 12 minutu eta 9 segundu igaro zituen. 5,25 metroko soka batekin lotuta. Ontziz kanpoko ibialdiaren amaieran Leonoven espazio jantzia puztu egintzen eta ezin izan zuen berriz sartu ontziko aire esklusan. Jantziko presioa jaisteko balbula bat ireki zuen eta horrela kapsulan sartu. Leonoven bigarren bidaia espaziala lehenengoa bezain esanguratsua izan zen. Izan ere, Apollo-Soyuz misioko sovietarren burua izan zen. Amerikako Estatu Batuek eta Sovietar Batasunak elkarrekin egin zuten lehen misio espazialean. De un disco ya en la cabeza, ¿qué tal allí en el espacio? Oh, no te pillo despierta, hoy te has lanzado hacia abajo. Yo estaba en la furgoneta, llegando al barrio con Juancho, después de días de guerra. Es lo único. Eta badakizue zer ezin den erosi? Oscar saria. Hau da, zuk ezin ezakezu ordaindu saria zuri eman diezazuten, ez ofizialki behintzat. Agian horregatik gaurko egunez duela 25 urte 55 Oscar sari lapurtu zituzten. Astebete falta zen Oscar sarien gauerako eta orduan albiste iritsi zen. 55 estatuatxoko kargamentu bat desagertu zen Broadway inguruko kai batean, Los Angelesko auzo batean. Hollywoodeko akademiak berehala eskatu zituen 30 estatuatxo berri, ordezko gisa, eta argitu zuen zeremonia berdin-berdin egingo zela. Hala ere, polizia zeroa eta lurra arakatzen ari zen 24 kilateko urrez bustitako piezak aurkitzeko. Eta bapatean, telebista katera dei bat. Willy Falger izeneko gizon bat zaborrontzi batera hurbildu zen etxe aldaketa batengatik gauzak biltzeko kutxa baten bila. Altxatu zuenean, konturatu zen bere pisua ez zela normala. Ireki eta barruan sariak topatu zituen. Polizia berehala hurbildu zen eta lapurtutako 55 piezatatik 52 zeundela geztatu zuen. Fulgerrek $50,000 jasotzeaz gain, ohorezko gonbidatua izan zen Oscar sarien zeremonian. Everybody comes to Hollywood. They wanna make it in the neighborhood. They like the smell of it in Hollywood. How could it hurt you when it looks so good? Shine your light now. This time it's got to be good. Badakizue zorionez diruarekin zer eros dezakegun? Zer? Kafea! Eta guk kafe makina prest dugu gorko gonbidatuak agurtzeko. Kafe esnea olo esnearekin, akaitz sarasolarentzat, mendien etxekotzea zariko zaigu gaurkoan. Kafe hutsa beltz-beltza izortze santinentzat. Gure zientzialariak alarma egoeraren 5. urteurrena dela eta atzera begira jarriko gaitu. Neurriak, beldurrak, COVID iraunkorra, denetarik. Eta kafearen ordez, txokolate txuri beltzan bai alenteia biderentzat. Gure musika irakasleak gaur eusko fusioa aztertuko du. Zaldi Bobo taldearen basa jaun diskoa izango dugu izpide.
Ba, orduan kafeak prestatzen hasi beharko naiz. Zuek ere eskatu egingo didazue, bestela... Nik eutxa, azukrerik gabe. Ba, orduan, kafeak prestatzen hasiko baldin bazara eta dena pres baldin badago, hasteko moduan gara. Nik maite dut bat badaukat pentsatuta, Denok izango dugu, ezta? Nik ez. Goiuri... Bala, oraintxe bertan pentsatuko dut, barkatu. Entzuleok martxoak 18 ditu gaur, eta asteartea da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Julen Goikoetxea Orbegozo, egunon Julen? Baita zuei ere. Eta zuekin entzuleok, Goiuri Ezeiza Arandia, egunon Goiuri? Egunon... Ondo? Oso ondo. Seguro? Bueno, Bueno. tarteka. Bide bateaz gurean eseri da dagoeneko, hemen puntual, beraz, akaitzara sola, egunon zuri ere? Egunon. Ondo? Bai, ondo zen marko. Bueno. Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 953 du, martxoak 18 ditu, goizak 10 eta 18 minutu, gu 18 ginateke 14 pertsona orentxe aterik sartuko balira, baina 4 gara, ez gara gehiago. Zer gertatzen 18arekin Goiuri? Gaur martxoak 18 eta portuan bibarko. Badakigu- Da sabaia. Ze kantuarekin hasiko garen? Bueno, Inigok interpretatu behar du, Olat Salvadorren bigarren diskoko zein kantu den hori, asmatzen dudan. Ba, esan dago entzuleok, hemen presgarela zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko eta nahi baduzue kafe hartzeko ere. Bai, ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Entzuleok ez izuegu zurik esango, Ola Salvadorren disko hori zukututa daukagu eta zuek ere entzun duzu hemen bigarren kafean askotan, baina nik asmatu beharko nuke zein den kantu hau, Ahotsari. Banekien, justu ja presnukan. Bale. Batez ere Rozaren gogoratu dudalako kantatzen. Gaur martxoak 18 eta portuak bibarku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta... Zuek uste duzu Ola Salvador gaurko egunez jendeak zorion egingo duela edo jendeak gogoraraziko diola kantu hau? Espero... Akaso disko atera eta lehen urten mugan bai, ja jendea pixkat azten ari da ontaz? Bueno, ba Ez diote gogoratzen martxoaren 18. gu oroitu gara. Hemendik muxo ondio bialduko dugu. Muxu bat olatz. Ola Salvador, igual bere urte betetzen aztu egingo gara, baina bizitza urte betetzetatik aratago doan bidea da, eta mugarri orok balio du esan akaitz. Oiko atzestanan aitzakia dela. Dudarik gabe. Nire olakoa naiz, A ber, baina nik badakitz, Olat Salvadorren urte betetzea, zera, hemen Wikipediak esaten badit, ba ez dit esango, izaten dela, ez dakit, ez du jartzen bida, ez du jartzen. Olat Salvador, muixo handi bat bigarren kafetik, zure urte betetzean zorion du espazintu dugun, ba gaur, martxoak 18 hau baliatuko dugu zurekin akordatzeko, ez da gutxe izan. Zarrian itzazoaren zabela, iraganeko esaldiz, gero azari bazara, lekuz kanpo daude zure, hauts borden koordenala, hau alak nahi eta hain zabiltza. Tira, ba maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurko entzuleok, beti bezala, egunero bezala, gehiegi pintatzen da, bai, hori ere... Pufa, gorra, gaurkoa, Ondo bizarete, Julen, ondo behar dio... Jarraitu, ez hasi ez bukatu, jarraitu. Jarraitu, bai, ondo. Venga, ba, itzeitatekin, iasiko ez maite dutekin. Beste genian, espero, Zina zure maite dut, Julen. Pare bat maite dut. Ondo. Bat, Nigo.
begiratu hor tetxura. Ostras! Lanparatxo, bombilla bat bada hor, atzo eta gaur dardaizo batean ari dena, eta pixka bat urduri jartzen hau, Horrela, begiratzen jote eta esaten, aldatu gara dukagu. Gero aldatuko du. Bai, aldatu eta igual beste bide baten, beste norabait begira jarriko du. Hankazora erortzen naizen bitartean utzi lasai. Bueno, argatu, dagori dardarizo batean, dago beste bat zintzilik, beste bat Jori, itzalita. dena ez dugu esango. Zintzilik ere Olatz Salvadorren kantua da. Egia da. Julen, animo! Bale, hori izen bat, eta bestea da, lehenguan arreta dituzidan, kuadrillako baten, lagun baten amarekin topatu nintzen, baduka eta berarekin harremana, eta bastante komentario provintziano egingo dut akaso, Gipuzkoan kokatuta, baina guk ez dakit, guk izan dugu, ni umean nintzenean ere, gurasoekin askotan batzutan, larun bat arratsaldetan bagenuen, Donostiara joateko ohitura, arratsalde pasa Donostiara joaten ginen, eta horrelak ari ginen izketan eta santzidan, bai Donostitik nator, ze orain, asteburutan baino, astean zehar joatean nahiago izaten dute santzidan. Eta hori esan, bai, zergatik, asteburutan ezin da joan. Jende gehiagi. Gu joaten garen planean, arratsalde pasa eta denda baren bat ikusi edo paseotxo bat eman, eta lehen lasai ibiltzen ginen, baina orain gainera ez gara lasai ibiltzen, eta gainera adinean ere aurrera goaz, eta lehen kotxez joaten ginen, baina orain trenez joana izaten dugu, eta trenak ere gutxiago daude, eta segurtasunik ez trena garaiz iritsiko den, eta hausnarketa eragintzidan, esan, egia da, adinean ere, gure guruko gazten gurasoak ere aurrera doazela, eta akaso, lehen ere Donostian kotxez beste soltura batekin ibiliko zirela, orain lan gehiago ere, baina somatu nion atzera egiten diola orain ez Donostiara joatea, eta esaten duzu, bere kapritxoa edo berak gustora egiten duen zerbait baldin bada, pena ematen du ez, adain horretara iritsi, eta gustora egiten duzuen gauza bat, egiteari utzi behar izatea, eta pena mantzidan. Adus nago, esaten zuenarekin, zure lagunaren amak, egia da, asten zehar joateko aukera balin badaukate. Ondo, baina somatu nion, asko zobeto, pena hori asteburutako bere plana zen, eta ai, gaixua. Horregatik esan dut komentario provintziano xamarra dela, baina tira. Bagizun ere, hilo bak uste duela Donostin dauden autobus guztiak Tolosara doazela. Ze ikusten du, nere ama joaten da, nere hilo bazaintzara batzutan, eta autobusez joaten da Donostira. Tardun, egoten dira, huelta batxo bat egiten dute Donostian, eta gero, nere amak autobusa hartzen du, tardun, nere anaia eta hilo bat joaten dira, ama agurtzera, eta ikusteren nola ama sartzen den, Tolosara datorren autobusean. Eta orduan, nire hilobak, dauzkala 2 urte, ikusten du, nire ama, bere amona, autobusean sartzen, eta orduan orain kaletik doanean, eta autobus bat ikusten duen bakoitzean, edo zein motako autobusa, esaten du, Tolosara. Munduko autobus guztien helmuga, Tolosa dela uste du. Bere logika bat egina dauka. Bai. Goiuri, gauzat esan izut. Olatz Salvadorrek idatzi digu. Bai? Zanez, mil esker, eta bere urte betetze eguna zinen. Gaur. Ez. Ui, zehagin pentsatu dut, aian da bestiak aipatzen duen martxoaren 18. Baina esango nuke, Olatz Salvador eta zuk, egun berean jaio gabe, elkarbanatu duzuela ospakizuna, urte betetze ospakizuna momenturen batean, solapamendu bat egon dira. Egia da, Olatz Salvador urtarriaren 6koa da gutxi olako zerbait? Ez. Asko solapatuagoa da. A ber, noiz jaio zen? Urtarrian 11. Ara? Zure urte betetze parrandarekin hasi. Begira. Eta bukatzen ari zarenan bera, ezten da. Begira. Zeko juri ez izan handia urtarriaren 10koa da. Aizke Olatz Salvador oso kaprikornio da baita ere, bai. Eldu banizu eta eldu bazeni. Eldu banizu eta eldu bazeni. A ber, gorkak hemen bota dizkigu ja. 17 bat saltxa, ez, pentsa. Nire maite duta da emanaldietara junt, asia bestenta publikoa jarraitzea, eta antxe jendearekin topo egitea, eta dantza egitea, eta, ondo dago. Por cierto, horratzetik ari esaten dugu. Lehengoan, Juan Inaziorekin hori ezkeno nahi patu. Hori ere Juan Inazio hartxoak erakutsi zigun, da polita iruditzen zegu, horratzetik ari.
Urrengo asteartean baltzo aste da bara, 1000. saioa du musikariak. Noski joango garela. 1000. saioa ospatzera Iker Gurrutxaga, eta naizeko lankideekin Gorka, berazan ikusiko dugu elkar, eta bihar asteazkena Iker Gurrutxagarekin ariko gara hementxe bigarren kafean, konta diezagun, ze sekretutxo, sorpresatxo eta gauzatxo dauzkaten prest, behintzat, kontatu daitezkenak. Hemengoa etxatean nekan eltzelaik egunon, egunon eta izarrak, gehiago ez zigu esan. Zu ondo nekane, bai, gure bai. Julen, 12koa dantzan, Inigok 10. Goiuri indarrak hartzen ari da. Akaitz egin dantza, bai, akaitz etorzena justu, dantza amaitu eta maiteutak baino lehenago. Hortxe, ondo neurtuta. Dantzan oso txarran izte. Akaitz, nik askotan esan du, baina ez diate kasurik egiten. Alare, gaur kontatu naiz, te iruditzen zait, etortzen izan bako izan diferente jezuela. Akaitz, isiliko ere gauza derra da, Gu zurekin ezkara sartu oraingoz, beraz? Ez da gilba, zergatik diozu hori? Nik ez dut erantzun nahi, baina nahiko itxusi izan da, bai. Itxusia baino, ez dut errealitatetik urruna dala, ze norbaitek lepora diezaguke dantzan oso originalak ezkarela. Alegia, 9 eta 43 saio daramatzagula 4 mugimendu hauek egiten. Baina beti desberdina egiten dugula ez dakit lepora garria den. Ez dakit zilegitasun konstituzionala duen adierazpen horrek akaitze. Eta ja, zenbat garren saioa zuen esan dezuela, 1000. prestatzen izate? Pasa zen. Ez da pasa. 1000. ekaina hasieran ospatuko dugu, baina urrengo astean musikaria saioaren 1000. da. Bai, guk ekainan egingo dugu. Ari gara pentsatzen, nola eta... Gure koloratzaile bakoitzak bere talentuak erakutsi behar ditu, beraz, ez dakit zer egingo duzun. Ekainako kolorizatera utzi. Adibidez, akaitzek igual, bonsai baten podan trebe izan zaitezkezu, akaitz. Saiatzea dago. Ze Julen, ze txistin barruan? Ze txistin barruan, arpean ikusi hau. Ez. Asparik ez hau txaki, Julen. Garestiak direla bonsaiak. Oso galestiak. Oso garestiak dira, oso. Bai, baina... Bere gara januken un afizio horrena, eta santzenon, igual... Pobrea naiz. Bai, behargin izateak badu beste ofizio batzuk bilatu beharra, ez? Igande goizeko mendibueltak merkeagoa dira. Aragi gozi pintxoa eta guztien merkeagoa dira. Ondo dago. Galdu naiz, maite duta zein dagokio, Goiuriri? Julenek aipatu du berea, nik kontatuko dizuet, eta nola ez dudan prest ekarri azkarraten esango dut, entzun dugu ahotsari, Olatz Salvadorren abesti hori, eta asko gustatzen zait, maite dut, abesti hortako letra, goiti bera gustatzen zait, baina bereziki esaldi bat, esaten duela, noiztik diozu hain ezkor, guztia posible dela. Eta beti esaldi hori entzuten dudanean, asko gustatzen zait, eta ze bitxia da, ez? Berez guztia posible dela, baikorra da, eta ez ezkorra, baina asko gustatzen zait, esaldi hori, noiztik diozu hain ezkor, guztia posible dela. Hoixe, nire maite duta. Barkatu, Eskerrak... Prestatu gabe zeukan, eta atera du hola Salvadorren komodina etorri zaio, horrela... Baina esan dut, ez lotxa duela... gutxi behar du personak horrelako gauzak egiteko. Onartu dut, ez dut... Julen, eskerrak Indaberen kristalezko iria pres nuela, nolabait maite duta borobiltzeko. Esango dut beste maite dut bat. Ez, ondo zegoen Juri, polita zen. Oso esaldi... Sakona, hori da, polita ez dakidan, ze tristura pixka transmititzen du ere bai, baina... Maite dutak baino ez dakit gaur melankoliko zaudeten, nostalgia, holako hitz bajarri bat. Eta zuk zego saldu dezu, zuk ze etorri zea hemen... Gustatzen zait, hola, bai. Xaxatzera etorri da. Aizuen, nostalgia hau ez du beste giro batera eramango, Indaberen kristalezko hiri. Benetan hitz egingo bagenu zenbat gauza galtzeko benetan hitz egingo bagenu itxasoan aurrean jatzen aizenean. Eta akaitzen maite dut zein da, hola nostalgiko ezten maite dut hori zein da, akaitz? Ni dauzket bi, baina oso lotuta daudenak. Nik maiteet, eta Goiuri galdetu diten zego saldu deten nahi erantzuten, gosaldu eguneroko berdina. Baina lan haiten detenen nik goizeko 5 esnatzen naiz. Eta gaur bezalako egunetan, lan remuneratua ez daukenten egunetan,
Naiz eta oso goiz esnatzen nahi zen, esnatzen naiz, pues, zazpiterdik ingurun. Eta orduan, nire gorputzantzako, hoi da, goizeko ordu bat agarte, eguarteko ordu bat agarte lehengo ganu bezala. 2 ordu gehiago dia, ez da ezer, baina gorputza pilban nabarizu. Eta hoi da maite deten gauz bat. Eta beste maite duta da, uste noizean behin komentatu izan dutela, nire afiziotako bat ardikin denbora pasatzea dela. Eta nemakin denbora asko, hartalde txukun bat eukitzeko gogoakin, ardi beltz baten bila. Eta beti behidatzen, abertzein ekarri nezaken, ez dakize. Eta aurten ja, erabakitan euken nunbaitetik ardi beltz bat ekarri behar nula. Eta lehenko ostiralen, ilargi betea eta eklisea juntatuta, 2 arkume beltz jaio zien etxean. Wow. Eta hoi da gustatzen zaiten, hainbeste gauz juntatzea eta ekarri beharren bertatik sortzea edo. Oh. Ze gauza guapoa. Bai, ze guapo. Zin dituz ekarri pinona? Ai. 1000. saioara. Vale. Oiuri? Justo, atzo entzunean Millie Bobby Brown aktoreari Stranger Thingsen 11en neskatoaren egiten zuen neskari, berak orain ja, ez dakit, 20 zerbait urte dauzka, eta paparazziek harrapatu zutela ez dakit, botika batean edo, nola da? Pañalak Pixoialak, pixoialak erosten, eta orduan, klaro, aterazela, aldizkari guztitan, Millie Bobby Brown aurdun dago, zebida, pixoialak erosten, eta esan zuen gero arkumea zeukala. Etxean jaio zela arkumea, eta arkumearentzat zirela, eta aldizkari guztietan atera zen, jendeak pentsatzen zuela, bera aurdun zegoela, eta bere arkumearentzat ziren. Y si no sale de la cárcel, por lo menos sale la voz. La voz no hay quien la pare, ni rejas ni paredes. Hau gertatzen da kantu bat burura atorkizunean eta ez duzunean gogoratzen horrelako sarrera xelebre bat duela. Uste dut, euskeraz ez dugula ardibeltza letra bakar batean sartu? Bintzat, gure referentziazko webguneak ez digu ematen, baina egon beharko du ez? Berritxarrak badu abesti bat, ardibeltzak sentitzen garen moduan hartalde txurian edo horlako zerbait dioena. Uste dut. Bai, horeka izango da. Jaio musikail. Eta bulegok abesti badauka, ardibeltza izenekoa. Gure referentziazko webgunea gaizki dabil, edo ni nabil gaur gaizki. Era tan desobediente como el viento de poniente. Bueno, baina Berriozarrera jo dugu ardibeltzaren bila aspaldi jartzen ez dugun, gutxitan jartzen dugun marea, ez? Bai. Como el viento de poniente kantu honetan, lehen joan deskubritu nuen Kutxi Romerok seme bat duela, marearen bideari erabat jarraiki. Bai, musikaria bera ere. Bai, esango dizuet izena orain. Como aquel que calla otorga, y aunque la ignorancia es sorda, pude levantar la voz más fuerte que los ladrillos de los perros con Linaje izena du Aaron Romeroren taldeak, eta bueno, kuriositatez, orentzulen artean ezagutuko zuten, baina nik genuen ezagutzen. Pentsa, izenburuak ere, A la luna le sobran canciones, bada aitaren bidetik eginakoa, baina entzun. Orain arte marearen antza pixat hartzen dio, guzta, Juli? Handia. Oiuri? Bai. Tu anhelo ya no estás tan llena y menguas a tirones. Anda que no te han tirado flores ni nada. Ahora que me desvelo ya no estás tan guapa. Flores fingidas. Aitari egiten badiozu plagio kontsideratu daiteke.
Segun, aita seme harremana ona otxarra den. Herentzia da. Por todas esas patadas y todos los besos que a oscuras nos damos, levanta la persiana. Tira, nere maituta faltako da? Bai. Bai? Bota, ez geratu bota gabe, venga. Bai, gustoko ditut, azken adien mendira gutxi joan naiz, badakizu piraguarekin nahiko obsesionautan abilela, eta tarte guztiak ibaira edo itxasora, eta igande goizean eman zidan hola puntuak, eta mendi buelte egitera joan nintzen, eta gero gainera, gozen nintzen, ara egosi eta txoixo gosi eta salda, amaiketako berantiar egin nuen, eta pixate bazkalorduarekin juntatuta, bazkalordu tzat edo bazkaritzat hartu nuen, eta jende pilo bat topatu nuen aspaldi ikusten nuena, zera, ospurrera bidean gora eta bera, eta eman zidan alako, poxa, eta maite dut sentsazio hori ez, hola, esnatu, bezperan gainera pixka bat ibilita, lamatean pixat ibilita, eta esan, venga, mendi buelta. Eta mendi buelta horretan, hori aspaldi ikusten etzen nuen, igual, guzturren bakarrik ikus daiteken, mendien bakarrik ikus daiteken jendearekin topo egitea. Hori, eta gero, saldara egosi eta txoixo gozi. Hori da mendira joatea. Hori da mendira joatea. Beste guztia. Ia izia el proja. Muerto que tú te lo eres solo a ti. Cuando esté tierno y surte la luna, te escribiré poemas. Gaza esan iztueten, nik uste Kutsi Romero hemen bere semearekin kolaborazio egiten badu, ez dugu lantzematen. Dame candela prima, que el sol está llorando por todas esas patadas y todos los besos que ocurran. Gauza batek bestera eta besteak batera, a la luna le sobran canciones linaje taldearen, Berriozarko marearen Kutsi Romeroren semearen proiektuarekin iritsi gara. Goizeko 10:38, eta hementxe egingo ditugu azken akordeekin, urrengo minututxo egingo dugu, eta bagoaz aurrera segituan. Por todas esas patadas y todos los besos que ocurran nos damos. Levanta las persianas y que no llore tanto, que a la luna y a la noche le sobran canciones que acaban en llanto, en llanto. Goizeko 10:39, eta guk, etxea behar dugu, nolabait urrengo minutuak egiteko. Mendien etxekotzea zaritu behar dugu, eta etxe bat behar nuen giroa gurera ekartzeko. Udazkenaren ertz batek maitia eman dizkite egun onak gure leiotik. Zaldieroaren tirak atera dit, eguneko lehen irria daloit. Gure aita sarean eskelak leitzen dabil, gaztaino. Akaitze Sarasolari jaio zaizkio bi ardi beltz, eta ezagutuko ditugu bi arkume beltz, baina ezagutuko ditugu 1000. Programarako arkume izango dira edo ardi izango dira. Ekainean esan dezu, ekainean ja... Horromait, bidean. Bildotxak. Baina, zera akaitzek mendien etxekotzea ekarri digu. Hori izan digu, mendien etxekotzearen inguruan hariko garela. Paisaia kulturalaren, beste dosi txiki bate zekarrela gurera, eta zoko esango duzun nondik nora, akaitz? Ez, askotan aipatu dut hemen pixkat dago bitartasun hori ez da. Paisaia naturala eta paisaia kulturalaren artean. Gaur egungo gizarteak oso barneratuta dauke inguratzen duna naturala dela eta hola izan dela beti. Mende askotan aipatu deu, konservazionismo mota batzuk daukaten arriskua, azkenen gauz bat natura ez dalako estatikoa, eta estatikotasuna ematen saiatzen gehalako. Eta, gauzak nola dien, guain dela gutxi, ezagun batek komentatu ziten, erakutsi ziten liburu baten argazkia, eta zan la kultura bellotera en
La Península Ibérica ustet, izena zula, olako zerbait. Eta horri tiraka beti, bueno, entzuleak ez dakit identifikatu du, baina gero leheno haitu ez pentsatzen, zenbat urte pasadien ja, 2023 urtean hasieran egon nintzen ni mikrofono hontan bertan beste kide batekin Barandiaren beka irabazi genuen eta urtebeteko ikertzeko hastia eman ziguten Euskal Herrian eta zehazki Tolosaldean gaztainondoren kultura ikertzeko. Eta, bueno, ari hortatik, liburu horri de heldu nion eta liburua irakurtzen teoria bat aipatzezun behin da berriz. Eta teoria hori erderaz beak deitzezion frutalización del bosque ibérico. Horregatik nik izena jarri diot bakizu ez zaitela gustatzen boske basoa erabilpena, azkenen mendiaren oso ikuspegi motxa eta antzua ematen dulako. Mendia, hau da, hirietatik eta herrietatik haratago daon landa zabaloi askoz gauz gehiago da, ez da zuaitza bakarrik, ez da arbola bakarrik. Orduan, basoa deitzea horri, nahi motxe irutzea, eta gero zenbait disiplinatan, ekologia, biologia, eta erabiltzen den basoa termino bezala beste gauz oso ezberdin da. Eta askotan aipatu duten bezala hemen, eta hemen inguruko pertsona heldu eta informatzaile ezberdinek ez dute hitzoi erabiltzen, mendia erabiltzen dute. Orduan, bueno, liburu hontan zeon tesi nagusia edo, nolabait esateko zan, Iberiar Penintsulan hain ezagunak eta karakteristikok dien iaia dehesa hauek nola zien puntu bat naturaletik zeukan eta natura oso garrantzitsua zen, baina bestadetik hainbeste eraldatuak izan dien azkeneko mendetan bertan daon artea, dehesa hauek artez daude osatuta gehien bat, naizta dauden beste dehesa mota batzuk, izango artelatza edo kortxoa ateatzeko erabiltzen den arbola, edo ametzak edo beste aritz mota batzuk osatzen dutena, baina gehienak arteak dira. Eta arte hau da latinezko izena duna Quercus iles subespezie baiota. Eta oso harrigarria da, Espainia hegoaldean daon dehesa hauetan dauden arte gehien hauek neurri ulertu behar da, ez dela horparen daukeun ezeizako bomba bat bezain gozoa, baina ezkur gozoa ematen dutela. Zu hemen inguru hontan joten bali mazea, Ataun, Lizartza, Araxes, Baiara, olako lekutan dauden hartadita eta ezkur bat ematen bali maduzu haua, ematen du Errioxako ardo beltzari inungo minik egin nahi ezik, baina ardo bat aizela egurra daukela. Tanino asko dauzken ezkurrak, diezti ezkur gozoak. Nola esateko, eta dehesa hauetan gehien dauden ezkurrak die gozotasun puntu batekin. Orduan, gozotasun puntu hau dala gizakiak azkeneko 2000, 3000, 4000 urtetan aukeratzen jundalako zein ezkur landatu. Orduan, landaketa prozesu horren ondorioz, inguruan dauden arte guztik ezkur gozoagoa ematen dutela. Graduk daude, eta orte baita kultura baten ezaugarritako da, jende helduak nola ezautzen duen, arbol honek askoz ezkur gozoagoa ematen du hone baino. Baina gozotasun maila askoz handiagoa da. Enbengona baino. Eta liburu hau irakurtzen ari nintzen bitarten oso presenten un gauz bat zan, guk elkarrezketak ingen ditunen Barandiareneko beka burutzeko, nola guk inguruan Tolosalden ibili ginen gehien bat, baina beste leku batzutan da baita, ikusten dituen gaztainondon frutak, naiztez izan txertatuak, oso jangarriak ziela, ezin da esan gaztainondo, gaur egun jendeak gaina zoritxarrez, jaten dituen gaztain guztik mendin bildutako, normalen ez die gaztainondo aukeratuak fruta ona ematen dutelako, normalen die basati atea dienak. Baina, alare gaztain gozoa ematen dute, gaztain jangarria ematen dute. Eta, behin Salamankako gaztain zale batekin izketan, beak esatezun, hango gaztaina alderantziz ezintzala jan. Zuk landatutako ez balin bazan, ezintzala jan. Eta da, pixkat, han ezkur kultura, hemen gaztain kultura, nola hemen gaztainondoaren
gaztainondoan gainean presioa handia indan, espezie basati bat izan arren, bideratu da, hau da, ugalketa bakarrik eman da norbanako gozoetan, jangarrietan. Orduan, gaur egun gelditzen zaizkion gaztainondo guztik gozoak, gaztain gozoak ematen dituzte. Eta han berriz, nola ez dan aukeraketa hori eman, han gaztainak hainbesteko garrantzia ez zeukenez, han basatik mantendu die poblazioak, eta daude poblazio batzuk gozogo, beste batzuk mikatzagok, eta alderantzi izan, artea gozotu indute, han arteak garrantzia handia zeukelako, ez txerrien azkuntzarako bakarrik, gizakiaren otordutan de presentzia handia zuen elikagai bazan. Eta hemen berriz artea ietzaio inungo interesik erakutsi, azkeneko mendetan, da ondorioz, hemengo artek ez daukea gozotasun maila hoi. Eta honekin guztiakin, beti bueltatzegean gai honta, ez da nola dan, paisaia kulturala, paisaia naturala, zenbateaino eraldatu deun ingurua, eta zenbateainoko izan dan garrantzitsua, gaur ezautzen deun mendia, gizakiaren esku hartzerik gabe. Eta artea eta gaztainondoakin gertatzen da bezala, beste espezie asko gertatzen da, azkenen urritzakin gertatzen da, urritzak aukeratu itezien landatzeko garaian ur gozoagatik, elorri beltzak eta elorri zurik txertatu itezien, sagarrakin, gereziakin, azkenen ingurune guztin aprobetxantu ementu da zeon da espezie guztin eraldaketa minimo bat, nik deituko nioke sostengarria edo, errespetu batetik eta muga batzun barnen ematen dana, baino eraldaketa bat. Eta pixka eta hausnarketa horri nahi nun, ez da nola gizakiaren esku hartze horrek aldatu du nilaia espezie baten poblazio guztia, hemen gaztainondoan izan daiteken bezala, penintsula erdi hegoaldean artean izan daiteken bezala, eta gero enpeinatuta gauden gizarte bezala esatea hori naturala dela. Naturak presentzia dauke, natura hor dago, natura jainkoa bezala da, leku guztietan dago, baino ez da gauz natural bat gizakiaren esku hartze oso haundi bat izan dulako. Ez da osnorketa makala, Hor gaude, bota duen adierazpen sortari gure buruan leku egiten eta interpretatu nahi, baina... Akaitz, esan duzu presio neurriak ezarri edo egin direla, zer buruzari gara presio neurri horietaz egiten duzunean? Nola esan dut presio neurriak? Ez, gaztainondoari edo presio neurriak ezar. Nik ulertu, nola baitere, hautaketa moduko bat dela... Hautaketa ematezan, gaztainondoaren kasun adibidez txertaketa erabili izan da urte askotan, edo azkeneko urtek esaten duten da 100 urte gutxinez. 100 urtetan erabilidan ugalketa metodoa txertaketa izan da. Askoz azkarragoa dalako gaztainondo batetik fruta lortzea txertaketa egin ondoren. Txertatu eta 2 edo 3 urtetara ematen hasten da fruta. Zuk hazi bat landatu eta arbol horrek ematen duen arte igual 20 urte pasa daitezke. Azkeneko urtetan pixkanaka gizarteak sortu duen estres eta presio ez da gaur egun bezalako, baina azkeneko urtetan bizitzan azkartze bat eman da, eta horrek gaztainondoan kasuan edo txertaketa itezun. Baina txertaketa hortatik, txertatzeko garaien erabiltzezien mentuk die txertoan gainen jartzen dien adartxoak, adartxo horiek lortzeko espezie, norbanako, beha bakarrik atea da norbanako batetiken gertatzen. Da norbanako horiek normalen izatezen gizakiak itezulako gaztain bat hartu, gustatu gaztaino, eta esan landatu ingo dut. Beti etzan gaztainondo on bat ateako gero fruta goxoa ematezuna, baina pixkanaka kontrolatuz, eta kontrolatu esaten dutenen da, txertaketan, zuk hartzen duzun adar horren, ezaugarri genetikoak bakarrik eukitzen ditu adar horrek, ez dauke inungo interesi, baina zuk frutu bat hartzen duzunen, frutu horre dauke ama eta aita. Zuk bakizu ama hona dala, baina zuk ez dakizu aita nolakoa dan. Orduan, egokitzaken prozesu hortan, zuk hartzen bali medezu ama batena, landatzen bali medezu berdinana ondon, eta aukeratzen jartzen bali medezu ama arbola ondon, azitiken, badakizuna zein dan ama, eta ama ona daukatela, azkenen, hoiek
bigarrengo generazion, ez dakit esplikatzen nahi zen, bigarrengo generazion nola 10 eukiko dituzten ondon onak dienak, polena, osea, aita eta ama ezautzen ez dituzu ezautzen, baina badakizu onak izango diela. Elkarren arteko beti sartu daiteke kanpoko bat. Baina neurri askoz txikigoa da, zedik askotan arbolak ez dituzte kriston kilometro pila egiten polenakin, ondon balin badaukea, ondokoakin egoten da fekundazioa. Orduan pixkanaka eta arteakin berdin gertatzen da. Zu juten balin bazea aukeratzen hobenetiko hobenea, pixkanaka prozesu hau ez da letxutan egiten da bezala, 5 urtetan letxu berri badaukozula. Hauek die, 2000, 3000, 4000 urtetan emandan prozesu bat, gizakiaren presioa handia. Nola baitakaitz, hau bai da txakurrekin aipatzen den hazkuntza selektiboaren parekoa, ez? Erabat berdina da. Honenak nahastearen ondorioz, espezie hori mugara edo eramaten da. Bai, hoi da. Bueno, eta horrek txakurretan sortzen ditu ezaugarri fisiologiko eta fisiko arraro batzuk, txakur oso luzeak balin badira, gehiago luzatzen direla, muturra oso txapala dutenak gehiegi txapaltzen zaiela, eta horrek askotan arazoak. Gertatzen da txakurran azkeneko 100 urtetan emandan aukeraketa, o 50 urtetan emandan aukeraketa estetikoa izan dela, eta artean adibidez, edo guain dela 50 urte arte txakurretan emantezan aukeraketa zala funtzionala. Orduan, zuk aukeratzen balin baduzu, txakur bat, ez duna bere funtzioa betetzen, iziako hortako ez dezu erreproduzitzen. Arteakin berdina pasatzen da, gaztainondoakin berdina gertatzen da, zuk gaztaino oso onak ematen balin baditu, baina balin bada aulagoa aizean aurren, o balin bada aulagoa ez dakizenik aitzan aurren, azkenen reproduzia moztu iten dezuzuk. Osa, zuk aukeratzen duzu ona ematen dulako, baina ona emateaz gain beste faktore batzuk bete behar ditut. Azkenen ulertu behar daude baita gaztainondo eta arte hauek mendian bizi dela, orduan aukeraketa, gizakian aukeraketa badao, baina gero naturan presio bat dao, ez badute ondo funtzionatzen, ez badute ondo egokitzen, ez du laurre egiten. Eta gizakiaren hautaketa horretan ere norabide aldaketak egongo dira, ari gara 2000-3000 urteko prozesu bat hitz egiten, kaso orain dela 1000 urte modu batera egingo zen, gero, zura edo zertarako nahi zen, horren arabera ere pentsatzen dut aldaketak sortuko zirela. Zaila da, zehazten, noiz eman dien aldaketa hori, baina adibidez oso argi da ongauz bada, gozotasunan pertzepzioa asko aldatu dela azkeneko urtetan, gero eta gauz gozogo behar diteula. Hoi sagarretan pasatzen da, adibidez, garai baten jan sagarrak zienak, gaur egun sagardo sagarrak die. Eta ez dutelako jateko balio, baizik, eta garai baten ahon sartzen ziren gauzat diferente zilako. Baina saiazuzuk, beste nire lankide gustoko dituzten Australiako sagarroi maite ditezula, eta ja betiago azerratuko. Pink Lady izan dute. Pink Ladies zehoik. Gaina, gero konturatu naiz, jakituria orokor badagola. Jendeak orokorran Pink Lady kontzeptu hau eta ezagutzen zuela. Bai, noski. Nik lehenengoz. Nei berdina pasazitzaiten, nire etxen, erretzi sagarra, eta beste pare bat gehiago, Golden, bai. Eta nik karrera ikasten, klasen hau beto zitzeien, da nik irakurtzen ditun sagar klaseka, Pink Lady adibidez, eta beste batzu dauden agola, nik enitun izan da, jende, hau olakoa da, nik hau supermerkatu nire ostet. Hau supermerkatu nire ostet. Nire zalantza da, hau ez dakit erantzuna badakizunak aitza, bestela pasapalabra intzazu. Baina, sagarra hauek Australian nasutako bi espezien ondoriozkoak uste direla, ze Googleen begire ibili nintzen, hori ala omen da, bi espezien zaporeak elkartuta eta bar, baina sagarra hori... Espezie ez, izango da bi norbanako. Espezia sagarra da, maluz domestika. Dos. Beraz, bi sagar norbanako nahaztuta. Bai. Vale. Hori nahaztuta sortu zutela beste hau. Batek ematen zion uste dute zapore goztua, baina bestek iraunkortasuna. Nunbait galdu egiten zen sagarra segituan, eta orduan komertzializatzeko, eta gaur egun posible da sagar hori Australiatik ekartzea, edo dagoeneko hemen Almeriako biberotan edo egongo dira landatuta. Hoi iten dana da hibridazio prozesu bat aurrena, esan behar da baita hibridazio prozesua izaten dizutela hau da aita eta hau da ama, baina hoi iteko probatu zituztela beste 100 edo 1000. Aha. Beraz, kastina egon zen. Claro, era kastin bat joten da, totalmente. Igual botanikan ere kastina ditugu zaio. Zaio kastin deitzen uste, baina... Baina ulertzen dugu. Igual kastina ditugu zaio kastin deitzen. Oso erantzun hona iruditu zaika. Ikusten, nik horrelako erantzunak ekarregarren maite ditut. Esan izan balit, Pink Ladyen maite duela, pues ya zen, beste baino. Erantzune asko gustatzen. Baina, nasketa hori ematen da, eta gero nasketa hortatik hartzen dien mentuk, adartxoak,
eta adartxo horiek distribuitzen die, horiek normalen, nola pertsona bate ondan edo organizazio bate ondan, nasketa hori egiten urte askotan, investigazio bat ematen da, patenteak eukitzen dituzte arbol horiek. Horregatik ziurrenik ez dakit justu pin lady hoi, baina pin lady hoi ez tezu Tolosako landare azokan topatuko. Eta ez inok ez dulako nahi, ziurrenik denak erosiko lukete, baizik eta igual arbola landare baten normalen. 20 euro balio dulako, eta pin lady horrek patenteagatiken 50. Hori diote Pink Lady ezale, garestia dela. Osea, sagar premiuna bailitzan. Garestia da Pink Lady, Hori esaten dezue bai? Lotxik gabe gaina esatezue. Hor, baina, alare, beste baterako gaia kaitze, izoko 11 bueltan ditugu eta ez digu askorako mango, baina inoiz sagardo gileren batekin hemen Aldabako bidean eta egon eta aipatzen zuten ez, garai batean Gipuzkoan bakarrik, soilik Gipuzkoan, ez da izen bat ziren baino, sagar, nola esamarko gunekin, norbanako espeziez. Bueno, baina sagar mota ezberdin, ez dakit, ikaragarri pilazu dela, eta 70 urtetan asko galdu egin direla, eta gero asko jatekoak ziren horiek, nola sagardorako erabiltzen diren gaur egun, eta baina zifrak nik orain ezazkat buruan, ikaragarriak ziren begiratuko ditugu. Momentu honetan ez dakit, 120 piko daude Euskal Sagardo deituran barrunen. Guain gaine iparraldekok, Nafarrokok eta Gipuzkoa Bizkaia eta Arabakok daude. Posible da, 30 markadan 700 piko egotea? Gehiago igual. Iaia esan daiteke, hautaketa prozesu horren bidez, txertaketan aurretiken azik eta zitezien, iaia basarri bakoitzak bere sagar klasea edo auzo bakoitzak edo zeuzken. Azkenen aukeraketa hori etzalako ematen hain gaur egun, eta hau askotan kritikatzen den gauz badan zenbat zentzutatiken, eta bukatzen dut. Euskal Sagardo deiturak gomendatzen ditun sagar variedadek ez dakit 21 edo 30 jatzen dienen, onartuta 120 daudenen. Eta ziurrenik 120 kanpo beste asko daudenen. Pixkator, azkenen konserbatzeko eta merkatuaren neurri eta estandarretan sartzeko, sagardo gileak ulertu behar di, ezin da garai baten bezala urtero sagardo diferenteain, zetik gizarteak ez du onartzen. Asko gustatzen zaigu esatea kupela huegoa dau beste baino, baina kupela ontako sagardoa eta hortakoa berdine da. Piskat aldatu daiteke kupelan zeotergatik, baina zumue berdine esan. Txuria sentitzen garelako Zean Bagenituen ardibeltzak, bai, Gorka Santestebanek eta ez dakit Goiurik esan da bezala bulegok badu kantu bat, ardibeltzak Gorka eta Goiuri dira ardibeltzak? Horrela interpretatu ziteken esan du. Ez? Baditu ardibeltzak Gorkak eta Goiurik esan du. Bueno, hemen ez da bai da metafisiko edo filosofiko baterako espazioa izango genuke. Nik ardibeltza izatea ez dute txartzat hartzen. Ados. Neiko ardibeltz sentitu naiz orakorren eta sentitzen naiz orakorren. Ados. Bai, eta ez dut arrotasunetik esaten, baina 40 urtetara iritzen zarenean, bikotekide, seme-alabari gabe, ja, azteko bazara pixat ardibeltz, eta lan normatibo bat ez daukasunean, zure gurasoek lotxa sentitzen dutenean galdetzen dieten, aizu zure semeak zertan egiten du lana, eta horrelako kontuekin, iztzak hartzen du ardibeltzarentzat, olako espazio oso ziegizko bat. Akaitz Arasola bajarraituko du, sagarrondoekin, ardibeltzekin, eta dagokionarekin izkin. Zeetan, bitartean, zaindu asko eta prestatu ekainerako bildo txapeltzoiek. Ezkaraztuko, baitazu ere. Jaio musika hil berritxarraken kantonekin egin dugu azken minututxoa edo azken tartetxoa eta bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, Oñatze Aizpuru lankidea bertan dugu eta Oñatze, egunon?
Egunon, bai lagunok, kontatu dizuegun nola Bart Israelek berriz ere Gaza gogor bombardatu eta 300 gora diren hildakoak, eta azken orduetan honi zilegitasuna eta babes osoa eman diona etxe zuria. Ameriketako Estatu Batuetako gobernua izan da Caroline Levitt etxe zuriko bozeramaileak Fox News telebista katean hala mintzatu baita. The Trump administration and the White House were consulted by the Israelis on their attacks in Gaza tonight. And as President Trump has made it clear, Hamas, the Houthis, Iran, all those who seek to terrorize not just Israel, but also the United States of America will see a price to pay. All hell will break loose. Estatu Batuak ontzak eman dute beraz. Israelek Gazarako sueten hautsi izana eta Palestinako bombardaketa babestu du. Entzun duzuenez, Iran edota Yemengo Hutiak izan ditu izpide Caroline Levittek eta ohartarazi Israel eta Estatu Batua beldurtzea bilatzen duen orok infernua jasoko duela ordainetan. Mugimendu islamista Hamas berriz erantzun du, suetenaren bigarren fasea negoziatu nahi zutela adostu bezala, gatibuen trukeekin jarraitzean bai Israelgo tropak zerrendatik guztiz erretiratzearekin batera behin betiko bakea lortzeko negoziazioekin jarraitzeko. Israelek uko egiten diola ordea bere tropak erretiratzeari dio Hamasek eta batez ere Gaza eta Egipto banatzen dituen Filadelfia korridoretik ez duela alde egiten. Benjamin Netanyahuk aldiz esan du jarraituko duela erasotzen eta baita lurrez beharrezkoa bada ere berriz inbadituko duela. Netanyahu dio erasoi berrekiteko arrazoia dela Hamasek ez dituela baitu guztiak askatu. Beraz, badirudi gatazka berriz ere gordindu egingo dela edo hori da behintzat iradokitzen dena Trump iritsi eta dakizuenez Yemenen ere erasoak egiten ari delako eta nolabait ekialde hurbilean edo inguru hartan tentsioa hazteko asmotan dagoelako. Larunbat honetan berriz Euskal Herria Bilduk bere batzorde municipalista egingo du Azpeitian eta horren aurkezpena egin dute gaur Aizpea Otaegi eta Joseba Siron Errenteriako eta Iruñeko alkateek egin dute aurkezpena. Udalerrietan martxan jartzen dituen tokiko politika publikoak eztabaidatu eta koordinatuko ditu bertan ezker subiranistak. Erlojuak koordinatuko ditugu hainbat arlotan etxebizitza, trantsizio ekosoziala, zainketak edo gobernantza eredua. Eta bereziki arreta etxebizitzari jarriko diotela esan dute, EH Bildu ez ezik, EH Baiko ordezkariak ere bertan izango direlarik. Bidean aurkitzen ditugun zailtasun hauek guztiak gora bera, EH Bilduko eta bere udaletako alkateok lanean jarraitzen dugu, eta etxebizitzaren arazoari konponbideak bilatzen jarraitzeko konpromisoa hartzen dugu. Euskal Herritarren ongizatea eta bizikalitatea bermatzeko gure konpromisoa erabatekoa da, eta horretarako funtsezkoa da lanean jarraitzea, eta Euskal Herritar guztiei nolabait eragiten dien etxebizitzaren arazoari irtenbideak bilatzen jarraitzea. Azken aipamen bat, kasu honetan Espainiar estatuan salduena den Marka kirol egunkariak gaurkoan bere azalera eta nolabait horrelako maketazio berezia eginaz Euskal Pilota Federazioaren afera dakarrela. Espainiar kirolarentzat eskandalu historikoa. Hala dio titularrak, pilotak ageri dira ikurrinarekin eta bertan nazioarteko Euskal Pilota Federazioak, Arraizketa Gipuzkoako Euskadiko Euskal Pilota Federazioa bertako kide gisa onartu ondoren, Espainiako Federazioa bertatik kanporatzeko mehatxua dagoela mahai gainean eta EAJ eta PSOEren arteko itun badela esanaz, eta Espainiar estatuak ez duela deus egiten gogor kritikatuaz gaurkoan Marka bere azal horretan. Hauxe beraz lagunok kontatzeko genuena momentuz. Eskerrik asko oinatze Aizpuru, aurrera jarraituko dugu, baina hemen ja gure artean azken notizia honi helduta, pentsatzen dute eskuz binakako azken finalen txapeldunak ere Markako azalera eraman zituztela. Bai. Lotxa gutxi behar du. Gizakiak. Tira, jarraituko dugu berri horri ere lotuta, ze dakizuen bezala, guardiko amabietan informazioaren ari helduko diogu berriz ere hementxe naiz irratian, baina bagoaz zientzia giroan murgiltzera, hementxe bigarren kafean, hurrengo minutuetan. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Ours is the power, and now is the time. This is the hour.
aboard. Electric weather, above and below. Light as a feather, steep as a board. Electric weather, above and below. Duela egun batzuk bete ziren 5 urte COVID-19ak eragindako itxialdia indarrean jarri zenetik. Ezjakintasuna, egonezina, beldurra ere bai, bolada arraroa bizitzea egokitu zitzaigun eta 5 urteren ostean denbora tarte horrek eta orduan bizitako guztiak ematen duen perspektibarekin hausnarketarako tartea hartu nahi dugu zientziaren ikuspuntua erdigunean jarrita. Izortze Santin Gomez, Euskal Herriko Unibertsitateko doktorea eta gure zientzia irakasle partikularra da, eta gaurkoan berarekin saiatuko gara, garaiari harri apur bat jartzen. Izortze, egun honetan ongi etorri? Kaixo, egun ondan hori. Zer moduz gara? Ondo esan beharko. Duela 5 urte garai honetan baino beto? Bueno, bai, esan daiteke bai, ez? Bere, gauza asko ikasi genituen hortatik ere, eta hori ere positibotzat hartu behar du, baino bai. Garai hori baino beto gaude esango nuke, ez? Uste dute, bai, Izortze, martxoaren 15 jartzen da nolabait ere, itxialdia iragarri zen, ez dakit, 0 eguna edo dana delako modura, baina nolabait guri, herritar arruntei, bi aste lehenago ja, hasi zitzezkigunez, Europan lehendabiziko kasuak agertzen hasi zirela, gero martxoko lehen astean ere, Euskal Herrian ere lehendabiziko kasuren bat edo agertu ote zen, gu, herritar arruntak garai hartan, une haietan haizeak nondi jotzen zigun ez genekila genbiltzan, zientzia komunitatean nola oroitzen dituzuzuk itxialdiaren aurreko 15 egunaiek, Europan lehen kasuak agertzen hasi eta itxialdia ezarri bitarteko 15 egunaiek? Esango nuke, herritar arruntak bestela ginela nola baitez, guztioi, sorpresa zarrapatu gintuen zerbait zelako, ez? Momentu hartan, horren inguruko informazio oso gutxi existitzen zelako, ez? Orduan, garai hartan ez genuen uste, nik behintzen ez nuen uste, enbesterako izango zenik. Bai, hasi ginen entzuten, Txinan hasitako infekzio horiek, arnaz aparatukoak, baina egia esan da nik ez nuen uste hainbeste zabalduko zenik, ez? Esan beharra daukat ere, ni momentu horretan ez nintzela horrelako infekziotan aditua, ez? Gero denborarekin ikasten joan nintzen, hain zuzen ere divulgazioa egin nuelako, baina, niri sorpresa zarrapatu ninduen eta ez nuen espera inbesterako izango zenik. Eta nik uste dut ikertzaio askori ere berdina gertatu zitzaiela. Zure kasuan Izortze, noiz somatu zenuen edo zer izan zen ohartarazi zintuena esan zenuenean, bai, hau akaso uste duguna baino handiagoa izango da. Zer seinale somatu zenituen? Kasuak gehitzen joan ziren heinean, ikusita nola betetzen ari ziren ospitaleak, ez? Gogoratzen baduzue, momentu oso gogorrak izan du ziren, ospitaletan kriston karga, egon zen, UCIetan askotan alduten almenetik gora zeuden, eta momentu horretan, konturatu nintzen, etzela broma bat, eta benetan, zerbait larria izan zitekeela, ez? Batez ere, nolabaiteko kontrolerako neurriak hartzen ez bagenituen. Inigo Goiuri, zuek Tolosarrak izan da gainera, nik ere gogoan dut, inauteri 2008ko inauteri haietan, ikusi genuela, jendea, buzo txuriekin, virusaz mozorrotuta, nola oroitzen dituzu zuek inauteri osteko lendabiziko kasuen agarpen hori eta itxialdia iritsi bitarteko egun horiek, bi aste horiek? Nik kontatu behar dizut, eta uste dut abezu dela irratian inoiz kontatu, nik garai hartan ospitale batean egiten nuela lana. Ara? Ospitale bateko komunikazio departamentoan egiten nuen lana, hemen irratian hasi aurretik, eta, bete-betean harrapatu gintuen, jada, Izortzek esaten zuen bezala, aurrera hilabete batzuk lehenago, hasi zenean ez, eta Txinan hau, eta beste, eta han aipatzen zena, Izortzek aipatu duena baita ere ez genekien, eta zerbait urrutiko bezala ikusten genuen, eta hau bitxia da, ari ginen grabatzen, bideo bat, nola zer egin behar zuten ospitale hortako langileek,
iristen balin bazen, norbait, COVID positibo duna zena. Eta orduan ari ginen, bideo bat grabatu nahi genuen, ospitaleko intranetean gero zabaltzeko, eta langile guztiek ikusteko, eta triajea, eta nola hartatu, eta gero nora eraman, eta zer egin, eta horixe grabatzen ari ginen, komunikazioko departamentukok, eta han geundela, bideo hori grabatzen ari ginela, deitu zioten ospitaleko zuzendari medikoari, esateko, Donostiko ostalari bat kutsatu egin zela, eta hori zela ezaguntzen zen Donostiko lehenengo kasua. Eta ari ginen, bideoa grabatzen, nola hartatu. Eta orduan, bapaten esan zuen berak, begira deitu didate eta esan didate, Donostiko ostalari batek positibo eman duela, eta hori izan zen, denen artean, bapatean, benetan erreala ikusi genuen une hori. Izan zen, bale, iritsi da. Eta handik 2 ordutara, bapatean, ezagit, dena hankaz gora bezala. Gogoratzen dut hori, lehenengo oroitzapen horiek. Nigo zure kasuan klik hori edo, noiz izan zen? Jo, nik... Izan baldin bazen klikik, buruan. Bai, ez dakit, nik usten era progresiboa izan zela, ze gogoratuko duzu, Tolosako inauterietan gertatzen da uste dut, edozein herritako, batez ere neguan gertatzen den festetan gertatzen den bezalaxe, eta hemen zientziari entzunez, badirudi ezkarela gaixotzen hotzaren ondorioz, baina izortze zuzendu edo matizatu hau nahi zuen bezala, hotzak gure sistema immunitarioan eragin bat izaten duela eta horrek egiten duela, norbait virus edo bakteri edo erasotzaien aurka, gorputza pixka bat ezain prestatu egotea, horrelako zerbait izango litzateke ez da izortze? Perfecto, azaldu bezu. Beraz, neguko festaskotan gertatzen da, ibiltzen garela desordutan, arropa gutxi, gero lo gutxi egiteak ere eragina dauka, gauza askok ez, eta, gaixotu egiten dela jendea. Tolosako inauteri haien ostean, jende mordoa zegoen sintoma gripalekin esango dugu, ez? Gero zertzen, uste dut ezken oraino ez jakin, batzuk COVID-a kasu izango zutela edo ez, edo beti daude zalantzak ez, lehenengo diagnostikoa egintzen arte, benboratxo batean, eta baina jende asko izorratuta ibili zen, eta gogoan dut, inguruan jende asko zebilela izorratzen, gero hasi zela nolabait informazioa heltzen, ostra, itxialdia etorzitekela, ze lehenengo kasuak bazuden, oso denbora gutxi pasatzen, inauterien amaieratik itxialdira. 10 egun. Hori da. Eta gogoan dut, nik egin duela, horrelako krisi baten aurrean egin behar dena. Eta da, prestatu. Eta nik egin nuen instrumentu guztiak etxera eraman. Kontrabajoa, saxofoia, teklatuak, akordeoia, mandolina, ukelelea, elektrika, dindina etxian jarri nuen. Iritsi zen itxialdia, pres gaude itxialdiari aurre egiteko zorionez, eta tontaketak alde bat erotzita, enuen bestelako beharrik izan, nintzen gaixotu, edo dakidala nintzen gaixotu, baina horrela gogoratzen ditut, pixkate mehatxuari nolabait aintzate, mehatxura aintzat hartuta erantzunez ez, eta esan, ostra, guztu dut, igual etxean sartuko gaituztela, nahiko, sinisten nuen movida horretan igual gertatuko zela, eta bada ez bada instrumentu egia pixkanaka etxera eraman dituen, baina, horrela, eta gogoan dut ere, akaso ardura gabekeriaz edo, baina, itxi gintuzten egun hartan, lagun baten urtebetze ospatu bar genuela, eta 3 lagun elkartu ginela bazkaltzeko, eta esan, gazek, notizia berriak izan arte, zaindu eta etxera, eta horrela egin genuen. Izortze zuren aipatu duzu divulgazioa, aipatu dugu hasieran ere, egun hasiak izan zirela, ez geneulako informazio horik, ez genekielako zer ari zen gertatzen, ez genekielako zer gertatuko zen, une horretan, komunikazioak sekulako garrantzia hartzen du, eta alde batetik bazegoen ez, nolabait ere arduradun politikoek ematen ziguten informazioa, eta bestetik osasun arduradunek ere ematen zutena. Une hartan, izortze zientziari erantzunak eskatzen zitzaizkion, erlojuaren aurka behar ziren, denborarik etzegoen, baina erantzunak eskatzen ziren, komunikazioaren ikuspuntutik ere esparru zientifikoan, pentsatzen dut, une zailak izango zirela, zer esan, nola esan, horren inguruan. Bai, saia zen, bai, ez? Azken finean, nik uste dut jendea informazioa behar zuela ulertzeko zer gertatzen ari zen, ez? Baina, klaro, informazio hori zen bat ere argia, esan bezala zerbait berria zen, ez? Orduan,
zientzialariak saiatzen ginen azan, informazioa heldu ahala, informazio hori prozesatu, eta zuen bitartez nolabait jendarte eratzen, ez? Eta batzutan kostatzen zizaigu, batez ere, gure, esan esan guk ematen genuen informazioa, batzutan politikareiek ematen zutenaren kontra zijoalako, hain zuzen ere, ez? Eta orduan hor, komunikazio talka bat bezala bizi izan du nuen nik, ez? Nik uste momentu horretan, batez ere, politikari falta izan zitzaiena, izan zela hain zuzen ere, zientzialarekin komunikazio gehiago izatea, ez? Beraiek, ematen zituzten azalpenak, argumentu zientifikoak izateko alde batetik, baina baita ere, inposatzen ari ziren neurri horiek azaltzeko eta jendarteak hobetu ulertzeko, ebidentzia zientifikotan oinarrituta zeudela behar bezala azaltzea beharrezkoa zelako, ez? Orduan, nik esan beharra daukat, momentu hori baino lehen nik divulgazio gutxi egiten nuela, idazten nuen egunkarietan noizean behin artikuloren bat, baina horretarako ere urte hurrena da, ze zuekin kolaboratzen hasi nintzen hain zuzen ere itxialdian, eta horreri esker ere, nire divulgatzaile papera nolabait, pixka bat gehiago handitu zen, ez? Baina gogorra izan zen gogorra, bai. Eta zuk, zure divulgatzaile eta komunikatzaile alor horretan, somatzen zenuen garai hartan, hitzak ondo aukeratu beharra, zer esan, nola esan, zientziaren ikuspuntutik zeuden egiez edo gertaerez gain, hoiek nola komunikatzeari ere, pentsatzen dut horrek ere eraingo zizkizula burua usteak. Era bat, nik uste dut garrantzitsua nazela zuhurtziaz komunikatzea, ez? Nik beti esan dut, normalian zientzialariak ez garela oso taksatiboak, ez dugu esaten, hau horrela da. Ez beti esaten dugu, ditugun datuen arabera, badirudi hau horrela dela, ez? Eta garaia hortan horrelako esaldiak aukeratzerakoan benetan kontu zibiltzen ginen, ez? Ze egun batean egia sana, gertazitekeen 15 egunetara, ez dut esango gezurrea izatea, baina, datu gehiago dituzu, eta orduan informazio gehiago daukazu, eta nolabait, dituzun informazioak aldatzen direnez, ere egiten dituzun afirmazioak aldatu behar dira, ez? Orduan nik esango nuke zuhurtziaz hitz egin behar genula, eta gaur egun ere beste hainbat gauzetaz ere hitz egiten dugunean zuhurtziaz egiten dugu. Esan du lehen Izortze, jendeak erantzunak nahi zituela, esparru zientifikoari edo komunitate zientifikoari ere, esparru politikotik erantzunak eskatuko zitzaizkion, halako batean txertoak entzuten hasi ginen, hori zen konponbidea, hori zen soluzioa, baina horien komunikazioa ere, hori nola esan asmatzea ere, etzen erraza esan nahi dute, esatearekin txertoak datoz, eta guztia amaituko da, hor ere tentu zibili beharko zen, esan nahi dut, gauza txarrak esaterakoan bezala, soluzio bideak aurkezterakoan ere, tentu zibili beharko zen, eta kontu zibili beharko zen duten. Bai, batez ere esan duanagatik, ez? Gaixotasun berri bat zen, eta oso denbora gutxian garatu zen txertoa, ez? Orduan jendea ez zuen ulertzen nola hori posiblea zen, eta nola posiblea zen, benetan segurtasun neurri guztiak beti izana hain denbora gutxian, ez? Orduan, hor lanketa pedagogiko bat egin behar da, ez? Argi dago, txertoek bizitzak salbatzen dituztela, COVID-19aren kasuan argita garbi, baina baditugu bestelako adibideak, elgorria kasu, zerbait esatearren, ez? Eta orduan, hor lanketa pedagogikoa egin behar da. Jendeari azaldu behartzaio, zergatik hain denbora gutxian lortu zen horrelako txerto eraginkor bat lortzea, ez? Jendea beldurra ez izateko txerto hori jartzeari. Orduan, berriro ere, komunikazio gardena, pedagogia, hori falta sala uste dut nik, ez? Eta nik alde horretatik uste zientzialariek lan itzela egin genula zuzen ere horrelako azalpen pedagogikoak ematen. Alde horretatik egia esan da posik. Hasieran aipatu du, jendeak ez jakintasuna zuela, ondoren beldurra ere etorri zen, eta zuk esan duzuna, hor txertoen soluzio hori aurkezterakoan, jendeak berriz ere, ez dakit, baikorri izateko edo itxaropena izan zuen, zuk zeuk somatu zenuen jendeak informazioa jasotzeko, edo zuek esaten zenuten hori jasotzeko moduan aldaketa bat izan zuenik, itxialdiek irauntzuen hilabete terdi horretan, esan dut, hasieran haserrea zena, gerora kaso, ez dakit itxaropena, baina jendearen informazioa jasotzeko moduan ere aldaketari somatu zenuten? Nik begia esan da, uste du jendeak gure informazioa oso modu baikorrean hartzen zuela, ez? Eta izan ere, denbora horretan zehar jaso genituen
jendeangatik, zoriondu gintuzten, egiten genuen esfortzuagatik, eta abar. Esan beharra daukagu ere, justo txertoi lututa, bestelako iruzkin ezain politak ere jaso genitula, ez? Noiz baita hemen komentatu izan dut, esaten zigutela gu txertoaren aldekoa ginela, farmazeutikek ordaintzen zigutelako, betiko historioa, ez? Baina oro har nik uste dut jendea eskertu zuela guk egindako lana, eta horreri esker ere ulertu zutela zer zen gertatzen ari zana, eta bere txertoen garrantzia ere nolabait ulertu zutela. Ari gara, garai nazi bati buruz hitz egiten, esan duguna, erantzunak behar ziren, jendeak erantzuna nahi zituen, baina kaso beharrainak euskarririk ere etzegoen erantzun horiek emateko, erlojaren aurka lanean aritu behar izan zen duten, 5 urte pasa dira, Izortze, eta COVID-aren krisialdiaren ostean, badira, hainbat ondoriorekin geratu diren pertsona, COVID iraunkorraz hitz egiten da. Azaldu guzu apur bat, COVID iraunkor horretaz hitz egiten dugunean, zertaz ari garen? Bueno, oraindik ere oso gutxi ikertu den zerbait da, badaude ikerketak, baina gutxi ikertu da, eta oraindik ere ez da ulertzen zergatik gertatzen den. Baina berez, COVID iraunkorra da, COVID pairatu duten pertsonetan, COVID-ari lotutako zenbait sintoma modu permanentean geratzen direla. Arnasa hartzeko arazoak, nekea, minak, buruko minak, egiarretako minak, da sindrome bat bezala, zeinetan sintoma ezberdinak ditugun. Zein da arazo larriena esango nukenik? Diagnostikorako lanabesak ez ditugula. Ezin da ezer neurtu ikusteko pertsona batek COVID iraunkorra daukan ala ez. Orduan, normalean pertsona batek horrelako sintomak dituenean, egiten dena da beste gaixotasunak deskartatu, eta behin beste gaixotasun horiek deskartatu diela, esaten da, diagnostikatzen da pertsona horrek COVID iraunkorra daukala. Zergatik garatzen den? Ez dago argi. Batzuk uste dute susceptibilitate genetikoa egon daitekela, beste batzuk esaten dute behin COVID-a izan duzula, sistema immunean aldaketak gertatzen direla, haunturarekin relazionatutako zenbait seinaleztapen piztuak mantitzen direla eta horrek eragiten ditula sintomak, baina egia da, dela gaixotasun bat konplexua, ura pairatzen dutenak oso gaizki pasatzen dutela, eta oraindik ere honen intzidentzia zein den ere ez dakigu. Uste da, milioika pertsona daudela munduan horrelako gaixotasuna dakatenak, baina ez dago argi zenbakia zein dan. Eta berriro ere, batez ere emakumeak pairatzen dugun gaixotasun bada, Orduan ere hor generoak nolabait zeharkatzen duen gaixotasun bat izango litzateke, horrek dakarran araken. Izortze, askorako eman dezaken gaia da, baina purka-purka bukatzen ere joan behar dugu, eta orain egingo dizut, esaten dena, milioiaren galdera. Ea da. Berriz ere horrelako zerbait etorri liteke, edo jada aurrekoaren ostean badaude mekanismoak edo neurriren batzuk, berriz horrelako itxialdi bat ekingo luketenak. Erantzun dezaiok ezu galdera horri, baduzu erantzunik galdera horrentzat? Ezin dut erantzun, ez dakite itxialdia ekieteko bezain beste neurriak ditugun. Adituek esaten dute beste pandemia batzuk egotea oso probablea dela, batez ere krisi klimatikoa dela eta ematen diren aldaketengatik, hor daukagu hegazti gripe, askotan hitz egin dugu horretaz, eta badiduri beste pandemiak etorri daitezkela. Ikasi dugu zerbait COVID pandemiatik? Ikasi dugu gauza asko, besterik gabe, falta zaiguna da implementatzea. Batzuk implementatu izan diaia, beste batzuk ez dira implementatu. Bere momentuan COVID-19 garaia pandemia gertatu zenean, gogoratzen baduzu ekialde hurbileko herrialdetan, nola aurretiaz MERS epidemia izan zuten prestatuagoak ziren. Orduan, nik sinistu nahi dut guk ere prestatuago gaudela. Baina horrek itxialdia ekidingo ote duen hori gehiegi esatea da. Ez naiz ausartzen horrelako baieztapen bat egitera.
Horrekin geratuko gara, guk ere ez daukagu, galdera horrentzako erantzunik, kontua da, zuk esan duzuna izortzen, neurri batean behintzat, gertatu eta bizi izan dago esperientzia horretatik gauzak ikasten baldin badira, eta gero, zientziaren alorreko kolaborazionetan askotan agertzen den gauza bat ere bai, ez? Behar beste lanabes eta behar beste baliabide bideratzen baldin badira, gauzen ikerketara, akaso, are hobeto prestatuago egon gaitezkela, hurrengorako. Hala da, bai, hori da gakoetako bat. 5 urteren ostean egin dugu, orduan gertatutakoaren errepaso bat, zientzia erdigunean jarrita. Izortze Santin Gomez, eskerrik asko, duela 5 urte gertatutakoaren ingurukoak, zientziaren ikuspuntutik nola bizi izan zen dituzten kontatzeagatik, eta lasterera izango dugu berriz, elkarren berri. Bai, ondo segi, zaindu. Aio. Eskerrik asko. Kubakoan dantzat nize, Kubakoan dantzat nize, aizpak gara bai baina ise, arbau baltza elaten dut, baina azalabekot zurize, azalabekot zurize, aizpak gara bai baina ise, Kubakoan dantzat nize, estekot baltza azala, estekot baltza azala, eta Kuban buzuri gara, bakotxak bere zaurizak, eta lanak gara alaba, eta lanak gara alaba. Goizeko 11:08 minutu, entxe bigarren kafean, aldatu behar dugu giroz, zientziatik musikara, naiz eta musika ere, baden nolabait zientzia bat, edo badagoen zientzia bat, musikaren atzean ere. Bueno, edo ez, auskalo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Maia Lenteia bide, egunon eta ongitorri berriro? Egunon, zein Bueno. kasu hemen? Ez nik duzun espero. Ez? Ja, ez da nik ere nere burua. Nik atzo lurretan ikusi zintudan? Bai? Joder. Photoshopa izango zen. Teletransportatu intzea. Ez, atzo goizean goiz, martxan jarri, gaueko ordu berantiarretan iritsi, Jesus, eta gaur 3. kafearekin, ari naiz bigarren kafea egiten. Animo, egunekin. Ez, entzitudan espero ez, baina, bueno, en fin, entzun ditun, bueno, jarri pixka gehiago bestia, pixka gehiago entzun ditzakun. Baitito behar badutito nadira bertan harina, uaina, etorri, ugana, harina, uaina, etorri, ugana. Bueno, Batematek taldea, bestia, garaia edo ubikatzen du, ezagutzen dezute? Zaldi bobo, Zaldi ezta? bobo, hori da, bai. Gaur, lehenengo aldiz, 3 urtetan, zaze Euskalduna ekarrikoet. Egia, Bai, ez dut oain arte ez Euskalduna ekarri, ez du oso ondo hitz egiten ere inguruan, baina eske onartu behar dut, ez daukadala interes berezirik.
euskal musikan autopatu deten arte. Ara. Eta hemen txakat. Bueno, ez da neria, dana esan behar da. Hemen txakat viniloa. Baina esan behar dut, hau nik eskuratutakoa dela. Osa, lagun bati oparitu nion, eta gaurko egunerako, esan nion izun meze zutziazu nik oparitutakoa. Ondo etorriko zaitela. Eta lagun bati esker ezagutu nun diska, pila bat gustatu zitzaiten, ze ez neukan inoiz horrelako ez errentzun da euskal musikan. Eta pues, gaur nera esmoa da, zuei esplikatzea zergatik gustatu zaian Zaldi Boboren Basa Jaun diska. Nik ezagutu nuen disko hau, nire lehenengo piano irakasleak ekarri zizkidanean, tori, 5 disko hauek entzuteko. Eta bat, zan Zaldi Boboren Basa Jaun. Gogoan dut. Nik Zaldi Bobo ezagutu nuen, gure herrian garai batean txirrindulari lasterketa asko egiten ziren, eta megafoniatik beti Zaldi Bobo zen zagarri. Orduan ez neken Zaldi Bobo zela, baina gerora esan nuen, haura, nik hau Zaldi Bobo zen. Bueno, behin gauzak kontatzen hasita, nik urtetan asimilatu nuen trikitixa, ze Zaldi Boboz gain, bueno, bestelako Zaldi Bobon Tapia zegoen, Tapia eta Leturia, Imuntzo eta Beloki, trikitixa repertorio guztia goten zen ziklismo karreretan. Nik ziklismo utzi nuen, universidad iristerakoan 18 urterekin, uste dut 25 urterekin oraindik, trikiti doinuak entzun parranda girotik edo erromeritik kanpo, eta nere barruan zerbait urduritu egiten zela. Negoen, erabat lotuta, ziklismo karrera baten atariarekin trikitixa doinua. Gerora, joan zitzaidan, baino, de repente trikitixak entzun eta ufa, barruan lotu egiten nuen. Baina, zorionez, hainbeste trikitixaren artean, eta ondo zegoen noski, baina, Zaldi Boboren zuten zen, egia. Horrein dizula, aireiz, ziklismo karrera batera joaten. Bozinetatik entzuten, hau. Gainera, hori, grabe gabe, ikaragarri medioso sonatzen zuten bozina plastikozko koniko kutre horiek arboletan lotuta zeudela, pak guztia zuen honek, bai. Bueno, agian entzule guztiek ez daukite norden zer den Zaldi Bobo taldea, edo agian naztuta dute. Michel Dukauk, 1981an sortutako taldea da, euskal folka, eta, musika tradizionala, deitu nahi diozuen bezala, beste genero, eskizakit esan atzerriko generoak, baina bai, ze berez roka ez da mengoa, reggaea ez da mengoa, jazza ez da mengoa, funka ere ez, baina orokorrean dutarik gabe, bai. Musika beltza, modu baten esateko, musikarekin hasten duena, eta badaude hortik baitare sorpresa gehiago, baitare Europan egiten zen rock moduko zerbait, hori 80 hasierako musika da, horrek esan nahi du 80ko hamarkada entzun zutela. Eta asko nabaritzen da, nire iritziz 80ko hamarkada, eta 90koa ere entzuna zula Michel Dukauk, eta badazpada, Michel Dukauk ezakienaren-zat, Angel Dualderekin batera, errobi taldea osatuzun, eta uste dut, baina hau zuzen duen berdia zuet, Tiktara taldean egon da? Ze talde? Tiktara. Michel Dukok. Eske, lagun batekin hitz egin dut, Aritz Luzuriagarekin hitz egin nun, da esan ziten bera Tiktara sartu zanean, Aritz Luzuriaga Tiktara taldeko basista. Esan ziten, bertan urtebeteko intzi dituzuela berekin, baina zaki dana da Michel Dukau taldearen sorkuntza neontzen. Jartzen du Wikipedian. Barkatu, Michel Duko, eske, frantzesa ez dut oso ondo oskatzen. Baina, Michel Duko, frantzesek nola oskatzen duten alde batera utzita, Euskal Herrian, 60 urtetan Michel Duko ditu dugu. Wikipediak dio, Tiktara mundu musika taldean ere jotzen du saxoa gaur egun eta konponketak egiten dizkio Oreka Teixa taldeari. Eske, gaur egun ordea badakit ez dagoela Aritzekin konfirmatu dudalako. Baina, Aritz taldean dago eta Michel ez dago. Olako simple. Baina, nik esango nuke Tiktaran ibilitakoa behintzat badela. Egia da, azken urteotan Caroline Phillipsekin, bere bikotekiretan musikarekin, binakako formatuan ere askotan aritu direla, eta horre... Hemen ere izan genitu, baita hemen ere. Eta horre ere jotzen dute beste musiketara, zarrabetearen erabilerarekin, eta izan duzu, entzuten zuten, entzun, eta ikasten zuten. Hombre, klaro, hori. Badakit orain parteidak aipatuko dituzula, bakoitzak baduela bere lotura, jazz giroarekin... Eske, nik disko entzunala, teklistak egiten duena, esatezu, teklistanek entzun du ez daki zer, baterik egiten duena entzun du ez daki, nabaritzen da pila bat ze iturritatik edan duten bakoitzak, eta uste hori dela diskaren onena. Zuk hemen mezen inoiz ekarri duzu, eta hauek oso mezen izaleak izan dakoak dira. Eske entzuten da. Guillardet izan zen,
ez da inola oskatu behar den, Frederik Gallardo, edo, hau izan zen urtetan Yamahako endorserra. Begira. Yamaha teklatu guapoenak, berak zuzkan, motif modelo berrienak, eta hor ere bazegoen sintetizagailuetarako, eta joera handia, eta bai. Eske oso aberatsa disko. Bueno, hori, partaideak, itxoin, hau baino lehenago, 96 arte irauntzuten, ni jaio nintzen urtera arte, eta bi lan, Zaldibo talde bezala, bi lan ditu, Basa Jaun, eta Aio. Oso kurioso iruditzen zitela. Entzun dut Aio, eta atzait Basa Jaun bezain beste gustatzen, gehiago gustatzen zait Basa Jaun, baina bueno. Niri ere. Baina, sin más hor dago, entzun nahi duenarentzat. Partaideak, Michel Duko, gitarra eta ahotsak, Joseba Tapia, trikitixa eta ahotsak, Frederik, eta nola esango dugun, Gallardet, teklatuak, Mikel Artiera, basua eta ahotsa, eta Beñat Amorena bateria. Uste dut, Michel Longaron ere ibili dela Zaldibo borekin. Bai, Michel Longaron, txontako launa. Bueno, ez, baina ez Lapurdin Michel deitzen zioten. Eta oraindik muga inguruan, Gipuzkoan ere, Irun, Oiartzun inguruan, hitz egiten duzu Longaronetaz, eta esaten dizute, Michel Longaron. Nastu nahi, gauderako Michel Duko. Ez baina, askok Michel deitzen zioten, ze arkainbat proiektuekin ere, mugaz bestalde, iparralean asko jo zuen, eta horrexegatik, Michel ere deitzen zioten. Bai, diskoetako bat berak grabatutakoa da, beraz momenturen batean. Uste, Aion, edo, monezakita Aion konkretuki. Horain, zalantza daukat, Zaldibobok zuzeneko disko bat ere etzuen egin rekopilatorio modura? Ez dakit, nik bi hauek bakarrik topatu ditut. Zaldibobo horren izenpean, digamos, bi hauek bakarrik topatu ditut. Basa Jaun eta Aio. Behiratuko dugu. Baina, pentsa, Beñat Amorenaren inguruan, momenturen batean, nik ere bueltatzuk eman dituen, baditu delako lagunak asko jarraitzen dutenak, Amorenaren zera. Berak, perkusio afrikarrean ikaragarrizko lanak egin zituen, Parisen ikasi zuen, eta Kenny Clark baterista estatu batuarrarekin ikasi zuen. Bazegoen hor, jaserako eta musika afrorako, Parisen orduan migrazio realitateare bestelakoa zelako Frantziar estatuan, perkusio afrikarrerako, eta joera, eta horre influentzia guztiak ere hor daude, baina jendeanek entzuten zuen. Dana entzutezun. Eta bueno, elkarrizketa txiki batuta nola ikusita, behaiek onartzen dute, diska, Michelek hitz egiten du. Naiz eta diskak hainbat estilo ezberdin hartu, dia estilo guztiak eta bat ere ez, baina alare nortasun bat daka taldeak. Eta nik uste hortan datzala, partaide bakoitzak aportatzen duen influentzia hori, naiz eta iturri desberdinetatik etorri, edo euskal musikarekin hain harreman gutxi izan dituzten generoak izan, nasketa bat da, ez dago pretensiorik zerbait purua egiteko inundik inora, eta nik uste hori dela onena, ze bestela hor ja arau batzutara mugatu bertzea, eta zorionez ez dute hori egiten. Eta nik uste hori dela diskaren onena. Eta jarraitzen dute esperimentazioaren giro horretan. Mikel Artieda ipatu duzu, Mikel Artieda bajista naparra da, berakoa, oraintxe atera duen... Beste musikari. Beran musikari pila bat omen daude. Omen daude, bai. Hor dago liburu bat, ikusten duzu etzanda liburu beltz bat bera jartzen duena. Betorreka bezaude. Horre egiten dute berak eman dituen azken mendeko, musikarien rekopilazio bat, eta asko goi mailan jotzen dabiltzanak, eta bai. Mikel Artiedak oraintxe atera duen, orain dela urte bi edo dabilkin proiektua, nola, sixekin, 6 sokako bajoarekin egiten du jokua, eta bera bajista izanik, bajoaren mugak erabate gainditu eta esperimentazio giroanetan murgiltzen da erabat, eta Joseba Tapia trikitilari bezala ezagutzen dugu, baina Joseba Tapiak akordonista klasikoaren karrera egin zuen lehenago. Badauka formakuntza musikal klasiko hori, gerora trikitixarako transizioan trikitixa berrasmatu zuen. Michel Duko gordabil zarrabetearekin, saxoarekin, bestelako gaita flauta, folk musikaren, eta munduko folkaren esparruak arakatzen beraz, hori egin zuten, baina eske jarraitzen dute egiten denek esperimentazio lan hori. Nik Amorena pixkat galduago daukat, baina badakit egin zuela olako ikuskizun pixkat erdi garaikide edo bat, olentzeroren ingurua, baina dantzariak, musikak eta gauza pioat murgildut txartatu da, azken urte hauetan, azken 10 urte hauetan, edo beraz, baitenak dabiltza horre full.
Claro, hemen hau gazta harrapatu ziren, baina, claro, hau, proiektu ontatik etorkizunera begiran, niri, logiko iritz zait bakoitzak garatu izana bere bidea, eta batez ere hori kontuan eukita ikasketa batzuk daudela, edo jakintza batzuk daudela, eta batez ere hori musika pixkat bultzatzeko grin hori dagoela, normala iruditzen zait hori horrela izatea. Eta ondo iruditzen zait, eta hori izan behar du beti. Orduan, esplikatzen dizuet, zergatik gustatzen zaidan disko hau, da arrazoi bat dago, printzipioz. Dela ez daukala konplexurik, diska honek, de kara, eta asko gustatzen zait hori, bai. Entzun ditzakezu reggaea, eska ez, baina bai, jazza, entzun diteke hard rock pixka bat, folka, funka, entzun ditzagu raga, asko gustatzen zaitela besti hau. Oartu naiz apaiz entxotana bezala, nere zalantzak beltze eta luzeak direla. Nikirautxaren alde borrokan nuena, pentsakizun tinkotan mugitu nintzena. Atzera begiratuta ikuste dena, intxa horrosko simel bat ibaiat marrena meditazioekin ez nuen ez diaten. Beste bide batetik behar noen dieten, galetzikaren krista joan naiz esaten, baina nahen ere ezer ez entzuten ematen. Azkenik ziur nintzen kapitalismotik, bizi behar nintzela ez dakit zergatik, baina zer arraiotan ari naiz orainik, jupi hautsaiteko kontatzen edakit. Laberinto hontan, nunda bukaera, nundako bidea, nundako letrak ere esan behar da oso guaiak, da aldarrikapenetik asko, ekologismotik pixka bat gehiago, lurra bestiarekin adibidez, dago, danetik dago diskontan, everything you want. Entzun dezagun, eguzkitan, ze iruditzen zait, disko berdinean daude bi abesti hauek, eta hori da, eske disko berdinean daude. Arratxeko zortzietan jantzi gabe Joseba da hotxen? Zango da? Bai, auskera hori. Ja? Lainoetan galdurika Ez dakit, Michele ematen. horregatik timbreak enau Michelera eraman, Javier Muguruzaren timbrea oroitu dit, eta pixkat kantakera, baina ez dakit. Da pixkat jazz klitxe bat, ze ez da ezer berezirik gertatzen, baina swing bada oso lasaia, normalen jazza ez da hain lasaia izaten, baina nik ez dut inoiz entzun swinga euskeraz. Edo modu hontan behintzat. Eta atentzua dituziten berezik eta onartu errat pixkat parrezazin nintzala. Ze iruditzen zait bi munduren talka nahiko ondo lotua. Eta gustatzen zait disko baten topatu dezakezula reggae abesti bat eta swing abesti bat. Eta ez du inkoherente sonatzen konjuntuan. Hori oso nahi iruditzen zait. Eta horraitik iruditzen zait, nortasun auditibo handia dukala. Hala ere, swing euskeraz topatuko izuz kantu batzuk, baina badago, Nik ez dut entzun. Eta esango nuke, nahi lehen horretik Javier Muguruzara eraman nauela kantu honek, Javier Akadiez hori egin duela. Joku hauetan, swing tempo nahiko moteletan, eta igual ez oso bizietan, baina bai, eta azken urteetan ere, beste fusiorako joera bat dagoenez, akaso nil bezalako talde batek, edo izango du hortik zerbait, bai, nik uste egin direla gauzak, baina egia da ez dela joera... Hau laro eta mabia da, Bai, Zaldibobok asmatu zuen Euskal Herrian ekarri zegoen mundu bat, hori ezina da, bai. Orain egitea, nik ez dut entzun, baina hau laro eta mabian gertatzen zen, da ez nahi zenteratu 2008 arte. Non, ibili zara. 2008 abuztura arte, da, nasan berda, 2008 abuztura arte. Euskal elementuak beste estilo batzukin fusionatzea lortzen dut, iruditzen zait talde asko ez dutela lortu hau hain ondo, edo bintzat nik entzun detenian beti gatu niz, edo bat ere euskalduna. Hau iruditzen zait benetan lortzen dutela fusio bat eta bi gauzak entzun daitezke. Bai elementu euskaldunak eta bai elementu atzerritarrak, eta horreitik iruditzen zait oso ondo dagoela. Eta hori batez ere ritmo eta harmonia beratxak ditula, eta humorez beteta dagoen disko badala. Diskoan zehar badaude humore tokeak, eguzkitan nahi graziaitit abesti bezala, edo mini gona edo total excitation, baita ere oso abesti graziosoak iruditzen zaizkit.
Pues bueno, guazen nire momentu gustokonak entzutera. Eta aspaldiko partez, konpasa neurtzen jarriko zaituztet. Epa, hasi gara. Venga, goi uri animo. Guazen entzutera Uainaren klipa, estrofa estribilloa, hor gertatzen den konpasaltza. Sartu atera hop lausta parzurietan, urarekin borroka zaleta darrenetan. Hei poliki niri ezkalde Ameriketan, non baitito behar badutitan nadira bertan. Harina, Uaina, etorri, ugana. Maialen ari gutxi batzen hemen 4 eta 2. 6. Bai, baina lehenago 6koan ziren. Bai, baina nolako 6a. 6 sortzietzen? Claro, hori da. 6 sortzitik 4 gehi 2 pasa dira. Ez? Ez. A ber? Pasatu gana da, erdibitze ternario batetik, erdibitze binario batean. Bat biru. Hemen 6 sortziko bat dago. Hor, amabi incluso, baina, bueno, bai, 6 sortziko bat. Eta estribilloan, pasatzen gea, 2ko erdibitzera, eta 6 laukoko konpas bat, ez dala bat eroikoa. Bat, bi, hiru, lau, bost, 6, bat, bi, hiru, lau, bost, 6. Ez da bat eroikoa. Baina bat eroikoa. Normalean lau izaten da, eta batez ere kontekstu hauetan. Ze gauza interesgarria, ze kantu hau, igual zu bezala euskal musikatik hain urrun egon ezkaren ontzako, oso kantu ohikoa da, asko entzun dugun kantua, baina inoiz jarriko ezkinean pentsatzen, ostras, hemen 6 lauko konpas batean dago estribilloa. Asko entzun duguna, baina erromeria talde bati versionatzen entzun ez diguna, aldi berean, Ja, jende gutxi versionatuko zen. Horregatik, eske, hauek egin behar da, hau zuzenera eraman egin behar da. Bueno, eta goizea gauza bat, entzun eta konturatu bai, konpasaldaketa bat, zerbait gertatzen dela, hortaz jabetzen zara, baina hortan aztertzen pentsatzen, bai igual ezkarela jarri. Eske, kontuan nik gidatzen egon hau entzun unian lehenengo aldiz. Eta gogoratzen eta etzenekin zen martxa sartuko txean. Bueno, nik automatikoa gidatzen da, eta orduan ez eta baina bai neon, eta izan zen, epa. Zeba ez dit kuadratzen ezerk. eta orduan bos hori, ezin nintzen konpasak neurtzen da, plan, a ber, nola eramangoet, bira edo irura, nola eramangoet, eta hortxe kontatu nintzen, ostras, keston aldaketa guaia da, oso ondo dago inda, ez da bat, bortitza da, ze bapatean gertatzen da, baina ondo geratzen da. Ondo geratzen da, natura da. Girotuta dago. Bai, hori da. Eta pues hori, adibidez, iruko subdivizionek, erdibitze honek, ni pixkat harina gogorarazteit. Eta pasatzen da rock patroi batera, baina ez da, estribilloan esan nahet, baina ez lauen, baizik eta 6ean. Eta, no se, horreitik gustatzen zait asko, iruditzen zait, hori, aberatsa, erritmikoki aberatsa. Eta ez dena bat ere ohikoa. Ez dira horrelako abestiak entzuten. Inigo hemen dago. Meme hori, tipoa daukan arbel bat. Ez, harritu iruko subdivizioak harinera eraman zaitu. Bai, eta ez fandangora. Bueno, hori fandangora. Fandangora. Fandangoa da harina, ez dakit bietako bat. Baina hori gogorarazi dit. Bai, fandangoa irukoa, harina bikoa. Bale, pues orduan. Bale, horan nintzen, pentsatzen, harinak ez duela iruko barne subdiviziorik ez, bai, fandangoa. Baina hori gogorarazten ziten hori, danik, pues begira, pues hau gaude entzuten da, errepente rock estribillo bat, baina ez lauen, bizik eta 6an, da hori, iruditzen zitu oso guapo da. Ska, edo SK, senpereko kultur astea. Hemen, ikusi nunian danika, ska besti bat eta zizanian senpereko kultur astea kontatzen, ostras, barre desiente inun egia zan, onartu bat gustatu zitzaitela. Gitarra elektrikoaren riffaren bilakaera folkia dago, hemen, trikitixarekin batera. Iruditzen zait, gitarra elektrikoaren soloa rock abesti askotan entzuten dugu, baina trikiarena ez.
super guapa, osea, Tricky Riff hau oso ondo. Oso gauza graziosa iruditzen zein Maialen euskal musikaren totemak deskubritzen garai hauetan, Ni ontako nago, osea, musika berria Bai. ez ere ikusteko baizik eta baita entzuteko. Eta gure entzuleetako askorentzat ere Zaldibobo berri izango da, beraz. Edo igual ahaztuta zeukana. Hori da. Edo zuten iniz horrela pentsatu Zaldiboboan. Joseba Tapiak Tricky Riff hau egiteko seguruenik egin zuen ja bereetako bat. Eta da, trikitixa konkretuak eskatu. Alegia, konfigurazio zehatzak. Ze, badakizu, trikitixa tono aldetik mugatua dela. Eta beraz, batzutan, segun ze eskala edo ze akorde egin nahi duzun, behatz batzuk eukiditzakezu hemen beran, eta beste hemen goran dago gizuta. Askotan trikitilerik ikusiko zenitun horrelako gauzak egiten atz lodiarekin hemen nota bat, eta orduan Joseba Tapia zen eskatzen bere trikitixa konkretuki diseinatuak, eta orduan nahi balin bazuen demagun Mach 7 akordeekin jo, behar zituen Mach 7 hoien notak hemen eukiko ditut, eta orduan tono hauetan ergonomikoago izan hori da, dena eskurago izango dut, edo trikitixak itxi eta iriki soinu ezberdina egiten duenez, akorde bat akaso osa dezakezu termina absolutuetan, nota horiek badaude trikitixan, baina nota horiek egiteko beharko zenuke iriki eta itxi soinuak batera gertatzea. Eta orduan beste modu batera, gauza, harrigarriak egin zituen, eta haren jarraitzaile dira gaur egungo trikitilari asko horrelako diseinuetan, beraz trikitixa pixkat beste leku batzutara joan zen. Agian, Tricky Riff egiteko horrelakoren bat ere egin zuen. Eskala konkreto behar dut horrela eta horrela, eta auskalo, baina horre egontzen ja, garai haietan uste du ja Tapia bazebilela instrumentua garatzen. Bai, pixka bat, evoluzio bat bultzatzen. Bazeuna, begira, badago abestia, Basajaun diskoari izena ematen diona, ez dakitan afrobeat bat, shuffle bat, ez dakitzen Montrean, baina harmonia oso interesgarria da, eta momentuz, sorpresa momentuak ditu. Akorde hori da abestiko gauza honena. Bai da pixkan mezeni, ez? Ez, mezenik ez ditu soinu horiek sartzen. Hori da pixka bat bideojokoa ez, marrazki bizituna. Pixka bat Caballeros de Zodiaco horrelako zerbait, akorde tenso bat, introari bukara ematen diona, eta beste zerbait hasten da. Osa, oso tensoa, guapísimo. Entzun dezagun, entzun dezagun. Abestiak, estrofak, uste dakala, blues bilakaera bat, baina estrofa itxi behar denean, azten da, akordeak sartzen oso desberdinak, eta, hori, agian ez dakienak ez da konturatzen, baina abestia oso aberatsa bilakatzen du horrek. Eta izan ere, urrengo klipean jarri zuedana, surprising guitar solo, gitarra solo normal bat ematen du, baina harmoniagatik ez da. Eta iruditzen zait, freskura ematen diola bestiari. Hori ez bali madala 80 segundu batzutan. Bai, esango nuke, eta ez dakit bere egin izaitortuten, baina garaia egiten euskal musikan bazegoela, estatu batuetako Toto taldearen eragina handia ere. Eta Totok rock progresiboarekin eta bazizuen ja bere loturak, eta nik uste Zaldibobon ere hori bazegoela nola baitze, Totok ere bazuen perkusio afrikarretarako, jazzerako eta bestelako ez, estilotarako joera horiek eta iruko hori, da pixkat afrobeat, da pixkat shuffle, da pixkat dana. Eta gaina Basajauni dedikatutako abesti bat, pixkat hor mitologikoa jartzen da asuntua. Bueno, beste gauza bat, pila bat gustatu zitena dela tricky funk asuntu hau.
Enekin hori behar nuenik nire bizitzan. Osa, niri fanka asko gustatu zait, baina... Maialen Tellabide, enekien triki fanka behar nuenik nire bizitzan. Pila bat gustatu zait. Osa, pila bat mesedez, trikitilariak jarri fanka egiten, ze oso ondo geratzen da. Entzun dezagun mini gona, osa besti divertigarria iruditzen zaitena. Eta hemen entzun dezakezute triki funk pixka bat. Eta esango nuke gerora, kolore hauek eragin izan zutela, eta garai honetan ja martxan zeuden, eta Totoren eragin pian zeuden, Akelarre bezalako talde batengan. Eta badaude alako loturak, Anjek Errobin Michelekin abesten zuen, eta gero Anjek Akelarren abestu zuen, eta garaia, giroa... Hombre, beti, eske, jende berdinak kointziditzen duenean, pues, hombre, hartuan emana da, orduan, bueno. Pasako gea diskako nera besti gustokoen nera, dela Antartika, da balada bat Alo Aerosmith nere iritziz, kriston polita, klip pixkaldu zea jarriet, ez daukago zertan dana entzun, baina neri abesti honetan gehien gustatzen zaidana da, harmoniaz gain, da nola puzten doan, pasadat eta nola lertzen duen estribilloan, datorrela superberandu, oza, bestia erdia baino gehiago, eta estribilloa dator. Eta de repente lertzen du modu baten, super ederra iruditzen zaitena. Eta bueno, Total Excitation gero bukaeran jarriko dugu, baina iruditzen zait jendeak hori jarri behar dula, hemendik aurrera ligatzeko. Osea, utzi reggaetoia albo batera. Ligatu euskeraz, ligatu abesti honekin, mezu zuzena, mezu argia, ez dago zalantzarako tarterik, gainera nola euskerak ez daukan generorik, edo nola erabili daiteke. Ez du sexista sonatzen. Ez, osea, erabili abestia, mesedez, super ondo dago. Saiatuko naiz euskal musika gehiago ekartzen, baina nere maila hemen dago. Osea, zaldibo baina txarrago ez dut ekarriko. Zaldiboren mailatik gora ez da Euskal Herrian zerbait egin den. Hemendik gora, hemendik bera ez dut ezer ekarriko. Baina, bai, asko gustatu zait diska, joder, asko gustatu zait, bai. Pentsa, Zaldiboren maila aipatu duzula, seguraski, heldu barko zinioke, edo Michel Dukoren bideari, edo Tapiaren bideari, topatzeko horrelako giroak. Egongo dira, maila handiko goza, bai. Total Excitation. Meronago. Total Excitation. Meronago. Taperako neure arma prestago. Maialen Tellabide agurtu behar dugu Total Excitation honekin, berare Totali Excitationin dago Zaldioboren deskubrimendu honekin, eta posten gara izu. Bai. Datorren astean ikusiko dugu elkar, Maialen? Espero baietz, zaindu. Zainduzu ere, Julen Goikotxe Arbegozo, datorren aster arte? Aio. Goiurez Izarandia bihar arte. Aio. Eta entzuleok zuek ere plazer baduzu, bihar goizeko 10:05 hemen izango gara. Bigarren kafean orain informazioaren txanda, hemen naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.